Mogiz Jabel Kontserbatorioak ateak ireki dizkio iparraldearen orena saioari. Izen ematea abiatu duen zentroak bere funtzionamendua esplikatu digu besteak beste. Arratsaldeon ikusentzuleok, hain zuzen Mogiz Jabelen etxea izan zenaren aintzinean agurtzen dugu gaurko saioa. Kontserbatorioaren funtzionamendua aipatzeaz gain, gaurkotasunari begira ere jarriko gara gaurko saioan. Ta nola ez, ostirala izan da planak ere proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri! Abiadura handiko trenak zeresana ematen jarraitzen du. Biziketakadek finantziazioan egon diren kontraesanak salatu baitituzte. Haien hitzetan abenduan, Pirinio Atlantikoetako departamenduak 54 milioiko aurrekontua onartu zuen. Orain ordea, ordaindu beharreko kopurua 70 milioi eurotara igo da. Lehenbiziko soma gordean egina zen eta azkenean bertze deliberua emendatzen du engaiamendu hori eta denek badakigu gehiago dena gaur proposatzen den montaia doblatua izanen dela. Proiektu guztietan gertatzen den bezala, presentatzen dute xifre batzu eta denek badakigu bukaeran azkenean doblatua direla. Azkenean departamendua ere jokutia hortan sartzen da, engaiamenduak hartzen dira, badelarik bertze gauza presatua gorik. Eta hori denak pasatzen dira, azkenean bere ustuz abilizian, baina ezin onartuzko gauza dira hori herrikide batzen zat. Ezen azkenean gure inpusa dira hor jautzen direnak. Eta hori da ezin onartua, demokrazia eskastian egiten dira gauzak. Elbe sindikatuak eta Lurtzaindia elkarteak elkarretaratze bat antolatu dute ostegun honetan Azkaraten. Hain zuzen, 80 pertsona elkartu dira Baxe-Nafarroako herrian 2 etxalde eta 31 hektaria laborantza lur enkanteetan salgai ezarriko dituztela salatzeko. Elkarretaratzea enkanteetan saltzeari ez lelopean iraganda. Herritar gisa enkanteak iziarazten gaituzte zen eta ez da legainik, ez da legerik, nornaik partartzen aldu eroste horietan, prezioak biziki gora egiten aldira. Eta beraz, hortan zerbait egin behar ginuela entzatzeko enkante horien mugatzen edo trabatzen. Enkante horiek antolatzea saiesteko mobilizatuko da Azkarateko herriko etxea. Gure ideia da lehenik eskaintza global bat egitea dena erosteko familieri eta bide hortaz enkanteak geldiaraztea. Eta ez balute onartzen, egia joan laike enkanteetarat entzatzeko etxeak eta lujak erosten. Hain zuzen Azkarateko herriko etxeak ondasun horiek erosi nahi ditu herriko gazteei zuzenduko proiektuak egiteko. Saferrak erosten baditu lur horiek laborarientzat zuzenduko lituzkete. Apirilaren 15-etik ikasturte berrirako izen emateak irekita daude Mogiz Jabel iparraldeko kontserbatorioan. Honenkari, ateak ireki dizkigute barrutik hobeto ezagutu dezagun, usu, errealitatearekin bat ez datorren irudia baitugu. Hau irudi hori behar da hautsi, ez baita gehiago errealitatea. Eta horrengatik ere ditugu gaur ateak irekitzen, erakusteko ikaslek nola ikasten duten. Eta mundu desberdinetako edo jendarte orotik etortzen aldirela aurrak, ez dela hori leku bat zerratua, etxia, elite bati dedikatua, baizik eta deneri irekia. Irudia bakarrik ez, barne pedagogia ere aldatu da. Aujourd'hui, les conservatoires vivent une évolution dans l'enseignement artistique. Iraultza bat bizi izan da irakaskuntza artistikoan, talde pedagogiak indarra hartu du, bakarkakoaren aintzinean. Instrumentu ezberdina jotzen dituzten ikasleak elkartzen ditugu, instrumentua eta jarduera artistiko bat deskubri dezaten. Zazpi urtetik gorako 1600 ikasle inguru ditu kontserbatorioak bataz beste, musika, dantza, kantugintza eta antzerkia ikastera biltzen direnak. Orain, jendea erakartzeaz gain, jendearen gana gerturatzea ere bada erronka.
elkargoa sortu aintzin kontserbatorioa 7 herrietan antolatua zen eta bereziki kostaldean. Orain kontserbatorioa da 158 herrien tresna eta orduan zabaldu behar dugu lurralde osorat eta kontserbatorioak jin behar duen lekurat. Bere posizioa izan behar duen lekua besteeri lekua hartu gabe eta besteekin osagarri izanez. Horrengatik adibidez Endaian indartuko dugu kontserbatorioaren presentzia eta gero hau da xede berri bat barnekaldera buruz joaitia eta hor Donibane Garazin elkargoaren laguntzarekin elkargoak eraikiko du gune bat musika eskolarentzat, Donibane Garazi Baigurriko musika eskolarentzat Iparralai deitzen dela eta harri batez bisori eginen baitugu bastimendu berean lekua emanen diogu kontserbatorioari. Eta lurraldera lotzeko bistan da, tradizioak ere baduela bere garrantzia, eta zentzu horretan, musika tradizionalen departamentua osatzeko ere lanean dihardute. Gure eremuan, segur, bai musika, dantza eta hizkuntzaren artean gainera badera lotura biziki berezia eta importantea eta bide hortan entzatzen dugu bai harremanak garatzeko eta urrunago joaiteko partaidetzan, bai musika eskoetan, bai dantzaren munduarekin ere, gauzak pixkat antolatzea, jendeak biltzea eta elgarrekin asmatzea beste bide batzuk hor edekitzeko deneri. Orotara 5 milioi erdiko aurreko kontua du egiturak. Talkargoak 4,6 milioi hartu ditu bere gain, iaz baino 200.000 euro gehiago. Eta erran bezala ikusentzuleok ostirala da, beraz planak proposatzeko momentua ere iritsi da. Lehenengoa Iratik proposatuko digo, ez da Irati? Hori da, gaur bertan arratsaldeko 8etan Endaian Mendizolan kulturgunean izango da, kasu honetan dantzarekin zerikusia duen plana, Bilaka konpainiaren eskutik ikuskizun berri bat izango baitugu, saioa izena du, Bilaka konpainiak jarraituko du pixko bat euskal dantza esploratzen, baina kasu honetan dantza garaikideagoarekin nahasten saiatuko dira. Bertan gainera irudietar argiekin jolastuko dute eta musika zuzenean egongo da ikusleak eszenatokian sortutako mundu horretan murgildu ahal izateko, beraz dantza gustukoa duen ororentzat gaur bertan 8:30 hitzordu hori Bilaka konpainiarekin Mendizolanen Endaian. Eta Aitorrek beste hitzordu bat musikari lotuta, ez da? Eta gainera Endaiatik oso gertu, kilometro gutxi batzutara, Urruñan bere bertako seme batek, Odei Barrosok, 2 urteko lanaren ostean terapia, bere disko berria, rap disko berria aurkeztuko duelako, arratsaldeko 7etan, Itsasmendi antzokian, esan bezala, 2 urteko lanaren ostean, eta orain irudietan ikusten duzuen bezala, bertaratzerik ez dutenentzat, gaur bertan ere, bideoklip berria kaleratu du, motorra berotzeko, edo esan bezala, bertaratzerik ez dutenentzat. Aurkezpena gehi kontzertu labur bat emango baitu bertako semeak Odei Barroso bertsolari, artista, idazle, deneti den mutil honek bere herrian bertan. Eta nik metal gau bat proposatuko izue, talde honetan Baionako Zizpa gaztetxean, 3 talde, Ezta, Torreit eta Empire of Dishes taldeek parte hartuko dute gaualdi horretan. Gogoratu dezakegu, Empire of Dishes taldea Bilbo aldekoa dela, Ezta taldea Donibane Ziburu ingurukoa eta Torreit Baxe Nafarrotik heldu da. Gaualdia arratsaldeko 9etan abiatuko da eta sartzea 5 eurotan salduko dute. Ikusentzuleok Aitorrek esan duen bezala Odei Barrosok gaur bertan publikatu duen bideokliparen irudiekin agurtuko zaituztegu eta guk igandera arte esango dizuegu. Ongi izan! Berak nahi duna, lehen nola orai pasata geroai kontra esanetan ego nahi. Jendeak zer nahi du gehiago ematen zaigu ez baitugu gutxio nahi. Elkarrizketa manuak nor naik, karriketa mamuak non nahi. Txarrena onartzera iritsi gira gure ustezko egun hobeen zain. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen denetarik. Ze izan dugu ere itabil, ze izanen dugu eren batil. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen.